Pues egunon gera talde bat, pues herrikoa ezkerraldekuk eta EH Bildu izala presentatzen gara hauteskundeotara. Ez, pues pixkot herriko lanain, herriko problemaz, pues pixkot atetzera edo soluzionatzera. Bueno, ez dire uniz gozi egiteko, minio imarre dire pues, karrika batzuk moldatu. Berzaldetik ere da mapa lokal berria edo tokiko mapa, hori bultzatu behar da, ja atedan zinat. Gero Legasako poligono industrialan edo lur industrialan, badire Nafarroko gobernuk momentu nahi duin 4 hektareko poligono industriala eta hori pues, lagundu egiten. Eta gero pues, kirola, gaztiak, euskera, kultura, horreri pues, lagundu aldugun guztia. Itxe bizita zarrak izan dugu ondarko 4 urteotan, pues, moldatu dira Franco Bellita, Franco Unitz. Geltzen dire eta hori denak ere ate behar da soluzio bat, zertaz badire honiken eta horiek arrelatu behar dire. Halako joa ez dugu momentuen bertizaranan alokaitzen partikular jonte elkarrekin eta hola. Bueno, Zaborra bertizaranan egiten dugu mankomunatu dugu malderrekakin. Egin behar da pixko birziklatu eta berexi bazu zertaz horro bada kriston problema Zaborrakin. Oian kudekata egia da udala bizala bertizaranak ez du mendin oianiken. Dute kontzeju, bertizarana badakizue, derra harraten dena erdaraz udala bat konpostu, batu alde batetik udala da eta ero batu 3 kontzeju, Oieregi, Legasa eta Narbarte. Oie dute mendian, oian gehiena da bertizko batzordea, hor badire ja 20 kilometro kuadratuk, eta hori Nafarroko gobernuko da. Gero, Oieregi alere badu bertze mendibi zati txiki xamar bat, gero Narbartek ere ez du bera bizala sobera zatia, minio badu gero 4 herritan, hori dire 3 mendi direna bidasoa Biarrantako goriko, hor batu 36 kilometro kuadratu dire, eta hortiken lautiken bat bertizarakoa da, 9.000. Eta ero Legasa batu 12 kilometro kuadratu mendia. Aurrekontua bertizaranakoa da 200.000 euro urbil, hor goiti beti. Eta gehiena da, egiteko funtzionamentua eramaten du gehiena, nekazaritza. Bertizaranan ez dire sobera nekazari bizi direnak. Hortidik nekazaritik famili bat, 2 famili bizitzen aldire. Egia da, oreia soruak, belagiak eta hola, mantentzen direla frankongi, bihorrakin eta ardiak eta hola. Ez da sobera nekatzaritza bertizaranan. Industria, eran dizuten bizala, hor Legasoko poligono hortan, badirela 4 hektaria egiteko poligono bat, eta gero badire proiektu batzuk, hor 121 karretara bazterrian, alde batetik da Martiko konserbak toi denak, eta bestaldetik gasolindegia, eta hor batzun proiektu ditiko hotel bat, eta hola, eta hori ez dakit noiz, minio bateko dantzinat. Bertizaranan, maten txugu udala zerri batzuk arrontin basikoak, eta ero bertzie zerbitza honiz maten du Donestobetik. Medikua, mankomunea eta hori dena dago Donestoben. Turismoa, badire landetxo batzuk, bertizen ere da erraten du leku bat ikartzen txula uniz turista, ero badire hori landetxo batzuk, bada gero jatetxe batzuk, ostatu batzuk, eta hola. Bai, horki bai, badirela gau batzuk ikusi perspektibakin, urtiko perspektibakin, ez ginen igual inen hola, orokorra bai. Nik uste dut, beste honi lekutan bizala dela lan izatia eta hola, eta orduan Legasako poligono industrialak horrek igual laguntzen aldu, pixkot soluzionentzia gauz hori.
aloziak ez dakit, bino potentziala da, pues dagoela ongi horrez 121 batekin, joatuk Iruñera, pues orduardi batez joaten altzerako txingoti beti, eta Irun, Donosti edo Frantzirare orduardi bat dagoela, leku batin ongi dagoela. Pues inbarko zen pixkot izatea pues, solastu eta soluzionatu gauzak. Bueno, pues izan zen, kontzejukin solastu, eta pues, talde guztikin albizin ungeraman, talde kulturela guztikin albizin ungeraman. Xaloa Telebista, zure eskura.